hemen geldituko naiz, daki telebistan, segurazki telebistan, lasai. Sarrerako asuntua izan da pixka komplikatua, eta daukagu sarrerak, eta gaina hemen ikusiko dut lasai familiakin telebistan. Emaitza hobedo zein gaur gertatu laike. Erresa da hola izatea, baina eske egia da. Azkenian joko bada, penalti bat gertatu laike, lerro bat, espulsio bat. Baina, hoi esan eta geho, ondo ikusten diote Realari, eta konfiantza ez nago partidona ingo dutela, eta beri irabazten duten. Beste ekipoa oso gogorra da, ona, eta konfiantza dauka, eta garaipena ekartzen dugu honea. Pentsatu ni izan zetikan, sartu bere besturaio baten zehostela Arkonada, Zamora, Gorri, Larrañaga, eta holako jendea, sartzen zea, lasaitasunakin, gauzaik ikasten, eta, genuen pentsatzenik, bi edo urte lehenuo, neon jolasten juveniletan, eta 3 urtetan, 2 urtetan, holako jendeakin neon. Ez da erresa. Jendea pentsatuko du, jubilatzen dira, dirukin, eta azkenean bizitza ez da erresa, Toxak esaten zuen erderaz. El 30 de junio el teléfono deja de sonar, uri. Orduan, bizitzea, kontrolatu egin behar dezu pixkan nola bizitzea. Bado jendea, pentsatzen duela futbola da zerua eta papera galtzen du. Eta orduan futbola ingaztia, importantea da lurra ondo zanpatziat. Ni izan dizut oso pozik nagola, bizitza oso futboleko bizitza 4 urte izan ziren zoragarriak, arazoakin, baina azkenean beti gelditzen dira gauzonak. Bizitzen, saiatzen naiz bizitzen, lasai egotea, eta hor nabil. Familiakin, eta mendian, eta baserrian, eta ez dakit zergatik ez nagibiltzen. Beteranukin utzi nun, zergatik futbola bukatzen da, eta ezin dugu, ibili jolasten urtero, eta pentsatzen dut zerbait geldituko dela. Baina ez daukagu hemen baloi bat probatzeko, hasi hurrengoan ekarri baloi bat, eta probatuko dugu